Kaixo, txoriene, kaixo, Euskal Herria, kaixo, Euskal Herritar bat, Zigor Iturrita, hemen, gure artean. Kaixo, bigarrena. Eta Patrizia Biteli. Hementxe, bierreztakin gatoz, nik gaur ekarri ditut, gaur, aber ze okurritzen gatzun. Elekera, legatzakin, patatakin, tipula, berakatzak aiena. Hortan, igual holan, bakaiau bat saltzan, patatakin eta perrexiakin, eta ardoakin, baina sartzen bot, ogixa, esnia, arrautza? Sandwich bat. Legatzana. Alzan egin. Baina esnia hortan zetako? Esnia, gero kafiakin hartzeko. Postre, Kombinazioa, ez gozari batoan kafe esnia da legatza oitartekoa. Postrea, kafe esnia, Egin biot, aragibola batzuk, legatza aragibola batzuk. Bai. Eta hori legatz bolak. Arrimolak. Ona. Bai, nik gustatzen gat. Bai. Zeintzu zien sapoa eta... Sapoa eta otarrainxkanak. Eta otarrainxkanak oso. Bai, horrek egitxon marinera saltzakin lan tomatiakin. Eta honek joango die, saltza... simple batekin. Eta gero lagunduko ditugu patata frijitsu batzukin, patatak gustatzen die beti. Eta hori, aragibolak niri patata kremakin, arrosakin, patata frijitsuekin, danakin ondo geratzen da. Beraz, kontako zuzelan egiten. Lehengo ingo tipula erregosi garden geratu arte. Bitxartian ogixa esnetan bustikou eta perrexia eta berakatza ondo txikitu. Tipula bere puntuan dauenean robot batera pasauko legatzakin, perrexiakin, berakatzakin, ogixakin, arrautzakin eta ardotxuri apurtxo batekin eta ondo birrinduko. Gero izango da eskuekin bolak eitxia, irinetik pasatzea eta frigitzia, eta tipula dauen sartaginean kaiena piperra, perrexia apur bat eta berakatza erregosi, koiaraka bat irin ardotxurixa eta arrain salda jarri eta ingo bolako saltza bat, eta gero izango da legatz bolak saltzakin eta patata frijitsuekin zerbitzatu. Beraz, simple. Bueno, simple, pausu ezberdina euskago. Hau, gure lagunak ez du gabonetan egingo. Ja dauzka lau pausu baino gehiago. Dauzka, saltza bat, bolak, guarnizioa, orduan gabonetan ez du egingo. Gabonetan igual, badauka aukeria, nun baiten erosteko edo guri enkargatzeko, ez? Zuri, niri esatu... Niri ez da. Nik esatu guri enkargatzeko, baina horrek ez dago nahi esan guk kasu enbiotzagunik. Eta doainik ingo diogunik, ez da ere. Asi bergaren abitu, nik inoiz zerbait sartzen dituen orduak kobratzen zidan. Bai ez, zenbatera? Produktua bakarrik kobratzen nuen. Ez daukat, ez dut jarri horrein, baina presioa jarri batko diot. Eta, 20 minutuan iten badut, ordu bete sartzen da, ez? Normalean. Horren zaten da, ez? 20 minutu iten baduzu, ordubeteko lana, ordubete sartzen da, hor? Bai. Naiz eta 20 minutu. Bale, nire kontu afaria gabonetakoa. Pentsala da? Jefe, nire kontu. Legatza, nire etxian beti lebatza izan da, gu lebatza berekin. Ondarrun esaten da moen, berekin lebatza, ni aurreneko aldia legatza zala, bialdu nuen erzeta bat, legatzarekin ona euskerako sailera eta beti zuzendu iten dizkidu. Guk errezetak idazten ditugu euskeraz, bialtzen ditugu euskerara eta gero euskerakoak zuzendu erondo bada, dana, uste diote. Eta hor, nik lebatza gora, eta lebatza hartuko dugu lebatza, laukitan moztuko dugu... Lebatza hitza errepikatu zinula, lau bostaldiz errezeta bate. Lau bostaldiz, eta lau bostaldiz gorriz jarri zidaten legatza, lega. Orduan... Nik berekin ez dut, sekula entzun. Bai, hori ondarruna. Legatza esate oso zuek? Bai, nik legatza. Etxean, legatza. Gurien lebatza. Eta, hor bakizue, tamainaren arabera, izen ezberdinak hartzen ditu, naiz eta espezie berdina izan. Espezie eta animali berdina izan. Orduan, 500 gramo baino gutxio dauzka antxobila da. Nik, ala ere, beti ez da. Nik eskan antxobila... Debekatu ingo nuke horiek harrapatzea, ja harrapatu dituzten ez, arrastren hartuko dituzte, banaketa bat ingo dute hor. Nik antxobila antxoakin erlazionatzen dut. Baina, hombre, 500 gramoko antxoa bat, 400 gramoko antxoa bat ikusten bozu, ostra. Bilurra. Baina hori txikiak esaten diena. Gero, 508 gramo bitartian karioka. Karioka niko ezaguna. Karioka hori ezagutzen da. Hau, klabitoa nik enakien. 800 gramo, klabito. Nik beste izenak ez dut sekula entzun. Merlenka, Merlenka 800 eta 1500, erderaz peskadilla izango zala. Peskadilla da, merlenka. Gero, bitarteko legatza izango zan, 1500 eta 2500 kilo terdi eta 2 kilo terdi, eta 2 kilo terditik gora legatza.
Egia da, gaur egun, nik uste erabiltzen direla, hori, karioka, gehien bat ikusten dituguna, karioka, merlenka, eta legatza, tamainaren arabera, bai jartzen dizute, kilo terdiko legatzak, kiloko legatza, 2 kilokoak, 3, 4, 5, 6 kiloko legatzak, ez? Baina hor bai, eta gero bai agertzen da normalian, nola dauden harrapatuta, ez? Ze hor zegoen truko bat, gezurra izaten zara, amuakin agertzen ziren, eta ziren amukoak. Bai, hori, gainera, ez dakitan aitzaki bat, garesti xago edo saltzeko, baina jaten zotzuen arrain egisetan eta amuko legatza, ez? Eta hori basan, garesti xagoa. Ez duela esan nahi, ni beti pentsatu izan dut, legatza amukoa hobea dala, eta teorian hobea dala, baina niri arrantzale batek esan zian, ez duela zetan beti hobea izan behar. Naiz eta arrastrekoa izan, arrastrekoa hartzen dute, eta kajetara doa, eta batzuk golpeak hartuko dituzte iskinetan daudena, baina erdian daudenak eta golperik eta ez dutela hartzen, horre bikaina goten dira, eta honek amukoak, batek esan zian, guk amua botatzen ditugu, eta hor legatz batek amua botata segituan heltzen dio amuari, eta orduak egoten da, zeku eskara pasatzen jasotzera amu horiek segituan. Orduak eta ordua pasatu aldira berriro, orduan lehatz hori egondan burrukan ez dakiz zer, eta batzutan ez duela zetan kalidadeko, eta hilda ez dakiz zen bat gaina sufritzen, beste sufritzen hiltzen dira, noski bai, ez dago aitzakiri, baina, antza ez duela zetan izan behar, teorian bai, amukoa hartuta jasotzen badute momentuan, baina, bestea ere golpeak eta espadauska, arrastrekoa, gehien saltzen dana, arrastreko izaten dana, eta hori bai, normalean, arrandegian, galdetzen mozu esan ningo izue, bestela jartzen dizue, beti gaina, amuko lehatza presioat, eta presioetan garestio izaten da, normalean beti amukoa. Betxu, pasako ez da solako plater sakontxo bat, hori, bertan, bai, dakarera, ogisa hemen guztitzeko, esnetan, eta hori, aragibola batzuk, ingo zinun bezala, bazkenean, ogisa eta ogi mamia normalian izaten da. Eta esnia, hortan lusatzeko horia, edo, lusia bakitzeko, ahondisa bakitzeko, ez tamaino da... Eta samurtasuna ematen dio. Ematen, jugoso gehatzen, zuek eintzazu egun batean, bakarrik lehatza holan, eta eziozu bota... Ero haragi bola batzuk ere, esnea, ogi mamia horre esnetan botatziak, samurtasuna ematen dio batez ere. Orduan, naiz eta, eta baita ere, lehen garai batean, ogi lehorra etxean egoten zen, horrekin iten zen duen, beste hau batik eia hori ematen zenion, lusatu iten zen duen, merke, hor zegoen ogi hori erabili behar zen, behiari etzenien emango eta gaina samurtasuna ematen zion, gaina, errez eta ontzen badu, bikain, bitx hori, tiro batekin esaten dana, hiltzen ditugu. Eta danok posik. Bai. Hori, Atlantiko barean, Mediterraneoan eta Ozeano barean, Atlantiko ekialdean, Ozeano barean eta Mediterraneoan arrantzen dira, nik ez da, Mediterraneoko arraia zen egin zuzatea. Ni hor Mediterraneoan hona izanean, da, hango arrandegitan ikuste ikuso arraiak eta, ez da, tristea modukoa di, ez da, itxaso hori, itxasordan igerileku batean bezala, igerien nahi dira. Estres gutxi hauke. Hori bai, lasaia. Orduan, biharrak ez dira inbeste garatzen, ez? Hemen guak trinkua dira. Egia da, hemen gure itxasua nortasuna dauka, eta hemen burruka egin behar dute egunero, eta horrekin hitz egiten lehenunean lagun batekin hitz egiten, ez? Arraian kontuak eta gaur egun dauden honek arraia saltzen dutena, esaten dena, astegiko, ez? Astegiko arraian kontra, jente guztia, ez? Hori astegiko arraia da, hori astegikoa. Lagunak egiten esaten genduena. Jaten ditugun oiaskoak, behiak, untxiak, txerriak, dena astegikoa da. Dena da astegikoa. Eta horren kontrez gaude. Argi dago, gaur egun itxasoa esplotatzen dugun mailan eta gauden gizaki guztiok arraia jaten, itxasoan dauenakin ez dugula ematen. Orduan, astegiak nahi eta nahi ez nik usteot, horre omega. Ena hola, esaten hori hobiagoa danik, ero ez besti, argi dago, itxasokoa asko sobia dala, arrandi bestia baino. Baina, heltzen da momentu bat, pertsona pila bizi gara mundu hontan, deno daukau arraia jateko eskubidea,
presio duin batean, eta, bueno, aztegiko ejan behar bada, hor dago, beste aukera bada. Eta gero, komentatzen dugun bezala beti, aztegixak bebai, egongo die, mota askotarikuak, eta aztegixak egoten die batzuk, izaten diela, onak, eta beste batzuk izango die, kaskarrauak, edo, bueno, joango die presioz lehiatzera, eta, bueno, azkenean hori izango da. Hemen txaukau, guk gure, hau jeitxe ingoia, gure tipula erregozten. Olako erdixa edo erena erabilikot, oreantzako, itxeko legatz bolak, eta bestiaia saltzarak utzikot hemen murrizten. Bitxartian, nik pentsatu dut, hau, aragixakin konparatzen bozu, ez dauka desberdintasun askorik, ze azkenien jarrikot, berakatza eta perrexila. Aragi bola bateko daukana, ogixa eta esnia, bai? Segixa, arrautza, eta honek, jarrikotzat, gordinean ardo txuri holan apurtxo bat. Oreari? Oreari. Horaren moteko, ez dakit, beste puntu bat. Orduan, hau, bueno, gero, lurrunduko da, azkenean, bola horrek frikitxin biditxugu, eta joen moda. Bueno, eta espala lurruntzen ere, abertzkado dela hitz egiten hor, sartu behar du jozela litro bat ardo horre. Hor, pixkat jungo da, eta, bueno, lehengunean nire egin genuen tartarra hori xakea bota genien, gordine botatzen diozu, horre azkenean da, ikutu bat ematen diona, eta... Baina hori da gure artean jateko. Bueno, eta ez pentsa, nahi dut esan... Umiak eskatzu edo lane alkoholikoa talako lasai. Bueno, hori oso zabaldua doala, ez dala... Ez da izema botatzen dion, ez da izema tokatuko da mililitro aragi bola bakoitzeko, orduan... Bueno, ez da... Beti dago aukera eze botatzeko, baina ez pentsatzeko, ume asko jaten dituzten beste gauza askori ez diogun behiratzen moduan, ze koipero dauzkan jendeak errez erosten ditulako litxarkeri batzuk behiratu gabe zer daukan. Emozionatzen ez. Emozionatu izan, beste kipuliakin hori gertatzen zaigu, Patri. Ez du merezi baina. Oso sentikorra garela eta bako bin. Bueno, hori, esan dagoa, aukera hor daukago, nahi izan ezkero bota, eta ez bai bota nahi, baina ez pentsa, bueno, hori olakoa jatearen moskortu, ero olakori gertatuko banik, ero ez dut uste, nien ez medikua, kalte itxera iritsi aldanik horrek daukan alkohol neurri, ez? Ez, eta bentsa gure legatza. Legatza izaten da, holan, anisakiak eta ditxun, ez? Bai, sabelan aldian izaten ditu, bai, bada, normalean gaur egun, bueno, nik egia esan, hemen aipatu izan dut, nik anisakia beti ezagutu izan dut. Egia da, gaur egun, eta... Legatza izaten da, geixen daukanak. Legatza izaten da, bai, holan. Ez, normalian, arriskutsuena ez, arriskutsuena anisakiak eta izeteko. Lehatza bai izan ditu pila bat, eta egia da, nik anisakia lehen ezautut, gaur egun daudena da, jentia intolerantzia daukana, anisakiari pila bat, lehen behongo zan, suposatzen dut, ez? Hau ez da izango lan gauza berria. Eta lehen behongo zan, eta kontua da, gaur egun zaintzen dela, lehatza normal arrandegira juten zaenean, pisatzen dizute osorik, irekitzen dute, gusten dute anisakia daudela, sabelan aldia tripana izaten da beti normalean, kentzen diote atal hori, pisatzen dute berriro atal hori gabe, eta holan kobratzen dute, normalean hola egiten dute. Eta anisakia izan ez gero, bueno, badakizu, izozgailuan sartzen badugu bi egun baino gehiago, normalean hor anisakia hiliten da, eta bestela ondo kozinatu. Egia da Euskal Herrian, arraina, esaten dena, gutxi egin da, ero, konparatuta hemendik kanpora nola jaten den arraina, guk hemen gutxi egin da jaten dugu, eta horri mardo zuena, gehiago kozinatu. Aragi bola hauek, ondo fresetxo, gero saltzan, euki beste hori da, 20 minutuko irekin aldi bat, bueno, niretzako horrengo xo esan geratuko, baina etxean norbait izan ezkero, intolerantzia okan anisakiari, duda baldin badukazu anisakia izan alduela, esan dakoa. Lehenago izoztu, ero ondo kozinatu. Hori da. Eta guk hemen ondo kozinauko ditugu, ontsa ingo, gure horia. Hau, laban fin bat aukitzen bozu bai, aukeri egongo zan, baina txiki eitzeko, eta holan lantzeko ondo, eta bola batzuk eitzeko. Baina guk kasu honetan, engo batzuk, horia ondo dauena egin ja. Vale, oso ondo. Bai, tartar bat baino. Ez baina, normalian, arrain bolakin eta gertatzen da, zuk behin zinun behin aragi bola batzuk lan labanakin moztuta. Bai, normalen, beti aragi xeetu izaten da, robotetik, nahi da, makinatik pasatutako izaten da, aragi bolak egiten danean, eta egia da batzuk eskatzen dizute behin pasatuta, ero bi aldiz pasatuta. Bai, nik behin pasatuta normalen egiten dut, Zori galtzotzue, arata gixetan, eta hemen orduan, tipula erregozia, berakatza, perrexila, legatza, hau, txak, koia da, txikitxo bat. Osondo.
arrautza bai jarriko txau. Eta ogi mamia, ez? Hori da, ogi mamia. Eta ego, presieta bota ditzezu, bai, katza eta piparroltza. Bale, oso, no? Bai, ala, bai. Bale, ondarroekin jarraitu duz, ondarroko arrainen kanteak modernizatu, garai berrietara egokitzen hasile, eta Euskal Herriko lehen tokia izan da, eta uste dut, gero peninsulako lehen tokia, non enkante hauetara lehen bertara joan behar izate zinen, honek majoristak gero, eta horren kante goten zen, arrantzatutako arrainak erakusten ziren, eta hor, gero bakoitzak eskaintzen zuen, uste zuen presio horregatik. Oin hau informazioa digitalizatu dute, eta orain mugiko horretik, etxian egon da, goizeko lauretan o jaiki beharrean, etxetik aukera daukate ordenagailu horrean, ikusi, eta lehatza horrek itxura hona dauka, horregatik, venga, nik... Zitzen, haulako bideo baten bitartez, o? Suposatzen du, izango dala pantalla batzuk, ikustea zure mugiko horrean ikusiko duzula, zer dagoen, ze presiotan saltzen den lehatza hori, ze presiotan dagoen enkantia, eta gero, subasta bat, nok eskaintzen duen gehiago, ero no gutxiago, eta hori etxetik inalko dute. Hala ere nik hor... Ontxe salaten biote? Nire duda daukat. Ze duda? Berdin ikusiko da, pantalla baten ikusi, ero ikusi bertan freskura eta gauza batzuk ezin die berdin ikusi. Nik uste, ezingo diela berdin ikusi. Hor gauzatzu freskura eta nik uste bertati bertara ikustea garrantzitsu izango dela. Nik hau erropa mundura pasatuta, ez? Nik marka batentzako korrika egiten nuen, eta honek bere zuke nahi baduzu marka horren arropa zure dendan izatea, batzu juten dira zure dendara, zure denda dugu erropa nabetu. Hau da gure katalogoa, dauzkazo, hau dira soineko berriak, hone dira txaketak eurianak, hau da ez da izan. Batzutan aukitza ditutze olako muestra batzuk, ez? Ez, eta hori bebai, baina, hori dana eraman inbar duzu. Marka honek egiten duena ez, deuka derion bere showrooma, hau da, olako pabello leku handi bat, eta handaukate zintzilik beraien kamiseta, txaketa, denak, eta orduan, ja, bertati bertara ikusten da. Ez da marrazki bat o argazki bat. Azkenen, erropan kartzuan, ikutu itxen dozu, ikustu dozu kalidadia da holanda, egisa da, arraina, zuka, fina basara, igual argazki baten ikusi aldozu, baina argazki bate bebai, eruen aldotzu, hori konfusio batera, ez? Azkenen, zuzene ikustu dozu, begixak, ikustu dozu, distira, ikustu dozu, testuria, beste modu baten, ze gaur egungo argazkixetan, hemen dijarten mozu hortik distira, da kontrastiak eta bebai. Nik ustot, bideoa izango da, zuzeneko bideoa izan behar da, ziur? Bai. Eta, behiratuko dutela hori kalidadea, eta egia da, begia daukanak, asmatuko, eta ziera jendeak pixkat igual atzera ingo dio, gero, ikusiko dute, froga ingo dute, eta, eroso da, egia da, etxetik aukera izan da, hori egiteko gozaltzen zauden bitartean. Goizoreko zeiretan, subastan hartu sartu, eta zure eskaintza egitea, ongi etorri izatea, ikusiko du, ondarrutarrak izan dira lehenak ontan, eta suposatzen du munduko beste tokiren baten egiten dela, sekarri badute ona, horregatik izango da, ez? Eta azkenean da, oitzia, gauza berrixetara, eta azkenean horrek pentsako zain jo, gero, eta jende gutxi hau dator enkantietara. Da, zelan egin gau, azkenean jende geisha hori heltzeko. Eta hori, okorritu joto gagien da, behitu. Bai, eta, uste dute, uneko eta bosta askartuko dela, bai, prozesu dana. Prozesu guztia uneko eta bosta askartuko dela. Orduan, apostua hor dago, eta, gaur egun, teknologia berra egia da, hitz egiten lagunekin, ez? Garai batean, grabatzen zen duen bideoa eta bideo bat telefonoarekin, eta kalidadia sana, ikusten zan dana, nahiko pixelatu bat hori, eta gaur egun, gu batzutan grabatu izan ditugu irudiak gure telefono mugikorrekin, eta zuen telebistetan, ia, ez dut esango kamera hauek ematen duten kalidadearekin, noski, ez da hori, baina kalidade txukun batean agertzen dira, telebistan bateko moduan, ez? Orduan, ontan ere, teknologiak aurre egin duen enean, seguru hemendik urte batzuetara aukera izango dela, ia usaintzeko, kaja horietan dauen lehatza, zapoa o... Pentsatu da zu baietz? Hori etorriko da.
zinematan eta ari dira esperimentatzen ja. Horrek, sukaldaritza programak orduan ingo dau txorienek, gora audientziatan, jakiten badago etxien, hemen zelako ondo usaintzen dauen, ziur itxen dauela, gora ze jendia ikustetan gako. Sukaldaritza programatan batez be. Beste programa batzutan igual ikusten badago ez dakit, olako superviventzia programa bat edo. Hortan igual usainak... The Last Survival hartu eta orein bati tripak idekitzen gero barruan loiteko eta... Bueno, konkiz edo ikusten da benian, horrek esango dago. Jateko usai gutxi, ez? Ez, baina, usaiak dana transmititzen badie, jateko eta ez badie be... Besapekuek eta... Hango lokatzak, hango gorputzak, hango horrek, bueno... Zineman uste du, zineman, ez, Alberto, badaude, ez? Zinema batzuk... Muitu iten dala, sirimiri bisa hola bustiera holako gauzak, zaratak eta usaiak eta hori badaude, hori ari dira egiten. Saben Bilbon gofre denda bat, eta bertan, ospetsua esan, kale osuak usaintzen duen superondo, eta zuk esango zu, igual dendan gauzia, ez jartzen zabien holako, ambientadore batzuk edo, horrek, eskenean, hobeto usaintzeko da erakartzeko jendia. Orduan, hori existitzen da. Etxera heltzian gauzia... Horren kontrara, guk Belgikan, egon ginenean Belgikan, Bruselan da hanjun, txokolategi batzuetara eta sartzen zinen, eta usaia falta zen, ziren bitxitegiak. Ez ziren, ematen zuten bitxitegi bat zala, sartu zinela bitxitegi batera, lehenengo eta behin, bonboi perfektuak, koloreak, ez da gizak ikusten zendun, eta baina usaiek ez, nik osotegi batera sartzen nahi zenean, usai gozo hartu nahi dut. Arrandegi batera sartzen nahi zenean, arrai usaia hartzen nahi duen moduan, ero arategi batera noanean... Arrai usaina ez da txegina, baina behintzat... Freskua bada ez dauka usaini, lehenko eta baina arraia freskua danean usaiek ez dauka. Badauka. Arrai freskua, zu juten zara arrantzan, Patri? Zuk arrain fresko bat ikutu, da gero honek eskuak usainiko zu txokolati moruan. Patri, arrain freskoa ikutu duzu harrapatu berria? Bere usaina badauka. Badauka bere usaina, baina ez da guk buruan daukagun arrain usaina ez da. Ez da arrain ustelan usaina, da arrain freskoa, baina arrain usaina badaukala. A ber, arrantzale bate, baina benetan nik ondan hau arrantzan, eta potian berdelak saltoka gure onduan, eta bere esan du, hemen kriston arrai usai egon marzan. Ez zegoen usairik. Baina esan notzun behitxu, indala gutxi egon nintzen maskulinarin. Eta han badaukie gela bat, berez isadana txokolatien, gozo gintzarako. Eta bat dala arrainantzako. Eta nahiz eta hori, garbi egon, emoten dagoela laborategi bat... Baina ez dira zulertu, Patri. Arraia, harrapatu berri... Itxasotik harrapatu berri, ez dauka guk daukagun arrandegi bateko usaian usai hori. Hori baina arraindegi baten... Guk arraindegi baten dagoen arraia, segun askotan, gehienetan, egun batzu bada, emazki harrapatuta arrain horrek. Naiz eta freskuena izan, zu kontutan izan, arrantzatu dute, itxasotik etorri behar izan dela, zu basta egon dela, kamioian hartu dutela, dendara eraman dutela, eta dendan jarri duela. Hor, denbora bat pasatzen da. Arrai esaten dena harrapatu berriak, berez, usaia oso gutxi dauka. Eta gu daukagun usaia percepzioa arraindegikoa da, ordu batzuk egun batzuk dauzkan arraiana. Eta ez da la txarra, ez dut esaten, arrai ustela, arrai ustela hori ez. Baina arraindegira noanean, mai nahi dut arrai usaia, ez arrai ustel usaina, noski. Baina arrai usaia egon behar da. Eta holako bitxitegi batera zoazenean, bitxitegia ziren horrek, ni nahi nuena zen txokolate usaia bintzat hartzia, eta ez zegoen txokolate usairik. Itxura bai oso ona, txokolate bonboiak kristonak, baina usairik ez zegoen, da horbe... Galtzen dago ere xarma, apurtxo. Zuk esaten zen duen, inberko zuten horako zer spray batzuko zerbait bota ambientian pixkat erakartzeko, begitatik bintzat erakartzen ginduen eta sartzen ginen danetara eta erotastatzen genituen eta... Orduen erakarri zotzuen nola bait. Igual usainan partez ez, baina... Usainan aldetik ez. Baina itxurian eta... Segiadak isakian behitu lehengun usaimena galtzen da gara. Teorian, urbiltzen gara gure antzeko usaia daukan jendearik eta iten dugu nahi gabe ero, baina antza, usaimena hor daukagu oraindik. Hormonan artien eta, hori biltzen zan. Osatzen zituzten, ligatzeko eta holan, egon zan, modan, ez da modan deitu ez, baina jendiak erosten zitxun, olako kolonia batzuk, hormonak zaukienak. Igual, neskak, ero mutiak erakartzeko. Ze funtzionau bidau, bateon batek, espadu ligatzen, asko kesate dut zuen.
eske hori hormona kontua da, kolonia bat erosten bozo ez dakiz, ez da bezetako balixo. Ez tozu ligatzen, bueno, galdetu zure buruari zergatik, baina ez da usai kontua gatik. Ez da usai kontua gatik, igual usain kontua gatik, bai. Ez da feromona kontua gatik. Baude batzuk, usai desatseginak, baude batzuk izerdia daukatena, berezkoa daukatena, usai txarrekoa, eta horrek bere benik lauma daukat, arazo horrekin, eta gaizki pasatzen du, berak oso gaizki pasatzen du, eta berak ez du nabaritzen, baina pera badaki, eta horregoten da beti, eta berezkoa, nahiz eta izerdirik ez botata, berezkoa dauka, usai fuerte dauka, baina. Errezeta, bitelin horagoaz, patata frigitzen, hau guarnizioa. Patata frigitzen, azkenean, bere denbora bieko daue, hemen txe, bakizu nire gailua, berakatza jartzeko beti, holako gazta betintzeko horre gailuaekin, beraz, hemen, tipula. Hori saltza da, ez? Berakatza, bai, jarriko zat, kaiena apurtxo bat, hau pikante egon bida, eta hau, niko entzatu ya, ina dagoela. Bai. Ontxeko jarraka bat, irin. Bai, gorputza mateko. Oso ondo. Gero ingo, beste sartagin baten, hau saltzia dauko gunean bere hortan, erretira ingo, eta honek aragi bolei eman gotzau forma. Eta frigitzen, ez? Eta frigitzen. Ontxe ez dut ingo, azkenean, denbora erabango dau, beraz, etorriko gara bueltan ja azkenengo ditxugunan frigitzen, baina hemen txe. Koiaraka bat irin, apura txigortu inbida bakitzue, ontxe jarten badugu salda edo ardaua, honek emon gotzala, azkenean irin gordinan zaporea. Bai, hor komeni da. Apurra txigortzea. Pizkat kozinatu inbar da. Ez erretzia. Ez da garri batean esate zuten modan, 10 minutu horreuki ondo kozinatzen. 10 minutu, esaten zaben? Eta gehiago. Eta hori bexamela, nizen baten zuen, kroketan bexamela iteko, eukin behar dela, hor 15 minutu ero, gordin kustoak entzen, ez da izan. Bueno, ez dizut esango ez, baina nik ez dut nabaritzen, minutu pare bat horren bueltan ematea, ero 10-15 minutu. Batzuk agian bai. Batzuk agian bai. Baina nik ez. Ardo txurixa? Bai. Hau bai, lurrenduko dugula. Bai. Hau igoko. Eta eror, arrain salda, ero, bueno, holako... Bai, fumet bat, azkenean etxin aukitzen dozuena. Beitxu hau hasi daia loditzen, ikusten dozue. Honek bere... Bueno, ez dakit, saldakin da belutea, eta bexamelakin da... Osa, esneakin da bexamela. Eta ardauakin? Ardauakin. Irina salda, belutea. Irina esnea, bexamela. Baina ardoadak igarri bat bota diosuna. Bai, baina, bueno, saltza bat izaten bada irina eta... Baina ardoa bakarrik? Dana, osea, zei... Broma bat, izen bat ezatea bezio horritu horreta. Ardotea. Belutea, ardotea. Bueno. Ez dakit. Izena salantzan, jarriko dugu. Bai, ostra, baina hoi, bitu, pentsatzen egonaz, ni badauzkate txalmasai errezeta batzuk eta ardo pila bat, litro bat ardo erabiltzen dela, baina nahi eta ala ere, erdia gutxinez gero salda bota, hori egizan fuerte, oso fuertea geratuko zan, ez da hit? Oina honeiz pentsatzen, saltzaren bat bakarri dagoen, patxarraekin, likorrekin batekin, ardo batekin iten dana, eta ez dute, holan, ez da, otutzen bat, bez, orain. Gure saltzia, erdi pres, ez dau pres, honek, inbidau gero, murriztu eta purtxo bat gorputza irabazi, baina bitxartian bujongo gara, gure bolatxuak isen eta frigitzen. Beraz, atarako sartagin bat, hau bertan, frigitzeko eta gero frigitzen dienean, saltzara pasako ditugu, eta kozinoko ditugu danu batera. Hau, beratzean. Honi zua emango diote, honi emango li? Bai, emo jozu, apurtxo bat zu motelian, olixo apurtxo bat, eta hemen, eskuak bustitxa aukitzen baditzugu, hobeto atarako die gure bolatxuak, eta hirinetik pasa, frigitxu, eta beraz, banoia nire eskuak bustitzera. Bueno, ondarroko enkante digitaletik, sormena, hori ez da sormena dagoen sormena inguruan hitz egitera gatoz, eta zuka aldaritzan badakizu sormena, ze garrantzia daukan. Ezinbestekoa, solako ezinbestekoa. Bai, eta nik egia da hor, zenbat eta zenbat jatetxe guzti dituzun, da hor, inbertzio handia egiten dutena, beti berrikuntza eta ez da izat. Eta nik hor bakizu botatzen duen faltan. Baina, barkatu holan gauza bat esan biot. Ez da bakarrik jatetxietan, holan goi maiako jatetxietan, eta nik bakizu zepazten zaten sormena. Tabernetan ikuste ditu danean, eguneko menuak, eta egunero desberdinak. Horrek, pentsatagat, badaukala meditu pila bat goixien joen, merkatura joen, eta improvisatzia egunero plater desberdinak eitxia.
5-10, hori pentsatzen gara? Guk eukin genduen, eguneko menuko jatetxe bat, eta hor, pentsatzen genuen, aste guztiko menua zein izango zen, da hori, hor lanketa bada, ez da, kasualidades, egia da, batzutan, merkatuera jotezia, bueno, etortzen zitzaizun arrandegikoa, etortzen deitzen zenion fruterua, eta sartu zait, legatza, ez da, oso ona, eta ez da izan, eta hor, bai itezen duen, batzutan, zenukan ideia bat, baina gero esate zuten, hau daukat, oso presionean, ez da izan, eta sartzen zen duen, eta aina beti, jokatzen ibili barzinen, ze egunero omerzan, goiarako zerbait, egunero omerzan, arroza, ero pastaren bat, ero langoa, egunero omerzan entzala bat, egunero barazki bat, eta bueno, hortik gero jasoaz jolasten, danekin, dauzkatzen errezetekin, eta ero, noski, ez da izen bat astero, errepikatzen, baina, eta sasoien, arabera bebai, sartzen zoaz. Egia da, gaur egun daukagun, errezetateki zabalarekin, naiz eta normalean asko betikoa ziren, nahi dut esan, garbantzua babarruna dilistak eta hori, babasuriak eta hori, astero, hor, jute ziren pasatzen. Horre beti izaten zen dituen. Baina, bueno, desberdinak aukita. Petxu, hau, honek baditzugu bueltak eta emonda. Honek egin dauzenean. Hona gehitzuko, baina utzi da zue batzuk eitzen, eta bueltan izango gara, hori. Eta niz hormenakin gero jarraitzuko. Gero jarraitzuko zu. Ikuste ditugu hemen batzuk plo-plo, saltzian, beste batzuk hemen pla-pla, igeritan olan olixuan, eta atarako ditugu ona. Olixua azkenean xurgatzeko, eta gero sartuko ditugu, hemen, patatak behitxu, isa bikoitza zauzen, nahi bakitzu hemen, jendiak, gelditzen dagunean kamaria eta... Zutartean, nahi duzu esan. Baina, ni zukaldara izan, abantaien bat edo izan, alkotez. Digo jo. Bai, noski. Bueno, hemen txe, gure saltzia, hau geitxingo, zerora, eta, hemen txe, SBS, irekin aldi bat emoteko, saltzian bukatzeko, azkenean honek bebai barruteke egia dauz, eta arrainak badakitzue, ez dauela aragibolak, nik uste ditut batzutan, ordu erditxo, uste ditut, berroi minutu, baina, arrainanak segitxuen itxen dio, hori baduki abantaia moruan, holan? Anisakia arazoa baldin badukazu orduan, bai? Orduan, ala ere, nik uste dut gaur egon ja anisakiana gehien bat, arrandi egiten kendu iten digutelako, eta bestela esan dakoa, ondo kozinatu, ero, izozgailuen sartu pare bat egun gutxienez. Hori da. Bueno, nik ikerkuntaren inguruan, lehen egon esaten, sukaldaitza zenbat ikertzen ari da, eta hori zoragarria da, testura ezberdinak, produktu ezberdinak. Konta bat. Baina lehen esan dozuna zuk, aragi bolai da beti botatze zaie, hau, eta goxua da. Bai. Nik uste dut ikertu beharko zanean betikoa funtzionatu badu, gaur egun arte... Zehosegati da, ez? Zehosegati da, ez? Orduan, hor ikerkuntza, eta nik uste badagoela jendea ikertzen duena hor sartzen dala eta ez da gizarta, eta hori bai dala ikertu beharreko, ez? Babarrun batzuk, bere sakramentuekin, gaur egun arte iraun badute, zerbait egitea, ez? Zer dauka, ez? Hor badago zerbait erakartzen. Eta hor ere, egin beharko zen zerbait, baita. Ez hori, jenteak, baten du, badaki bona dagoela, eta inok ez du ikertzen. Eta, egia sukaldariak ari direla, bueltatzen asko, betiko sukaldaritzara, produktua, aldan elaborazio gutxien, eta hori, bueltatzen da, zorionez, batzuk esate dute ez, baina nik ikusi nahi dut, pentsatu nahi dut, sukaldari gazte asko datozela, gero eta gauza gutxiago egitea, produktua ona bada, bai, minimalista, esolako sukaldaritza minimalista, eta euskal sukaldaritza gainera betidaniko lan izan da, produktu ona, 4-5 osagai, berakatza perrexila, ardo txurixa, eta horrekin mirarixak egiten ziren lehen, ogi apurtxo batekin, eta gaurko mirarixa bai da, olako arraibola batzuk eitxia, saltzan, hau itzalein gau. Bai, bitokeak. Bitokeak? Dia gehiago, ez? Formagatik, bolak barik, bitokeak, ez? Bolatzarrak. Ingen itxoen, hemen bitokeak, eta azkenin bakizu dira, hamburguesa saltzan izango zien, pixka zapalduta bitoketxoak egatu aldi, gure legatz bitoketxoak eta toke bat, eta bitoke aurreneko, ez du jan bat ez hori ni patatek ez du jan ez du jan ez sinistu, bitxu jarrikotzat, hau bai dala betikua gure arginano maitearena perrexil holan ostotxo bat
beti jartzia platertxuan. Bai. Eta ontxe bai, hau dira gure legatz bolak, edo zigor iturritantzako gure legatz bitokeak. Azkenean berdina dala, baina, Bai, forma azkenean, ez da. Ama, ez du nahi albon diga, hartu, hamburguesa. Susto, eman doztazu. Hori zan, osteleritzan iten genuen txiste, beti egoten ginen haragi bolak iten, Bai. beti iten, eta oso tipikoa. Zego xuak. Errezeta usuen etxean tipiko izan behar zen, eta astero jartzen dien horietakoa. Bendan, erra da. Erra, merketsua, azkenean bitxu. Eixa da, legatzak badaukala bere presioa, merezi dagoela, pila bat. Baina, gehiago luzatzea bide bezue, hau indago azkenean 300 gramo arrainekin. Osa, ez dugu gehiago berabili, merketsua ataratzen da oso goxua, eta ontxe, ez dakit kombinauko dauen zigorren errezteekin, ose? Ni bat, bola batzuk ingo ditut, arraina erabiliko dut baita, baina, bueno, pixkat, beraldera jongo naiz eta handik erriko izut errezeta. Bueno, ni sardina falafel batzukin bar ditut. Sasi falafela dituko diogu. Ze falafelean karbentzoak gordinak izaten dira ondo beratuta, baina nik hemen egoziak erabiliko ditut. Orduan bai izango da pixka zure bolan antzekoa, ze bai erabiliko dute arrautza, irina bebe bai. Orduan, bueno, sasi falafela ingo du, eta lagunduko du olako jogur eta gazta krema saltza batekin. Zego xua. Bai, bueno, toki, seguru baietz. Seguru baietz. Osagaiak ikusitza? Bai. Bueno, esango izu nola ingo. Lehenko, saltza egiteko osagai guztiak nahasi eta gorde ingo ditu. Gero, falafela egiten hasiko gara. Horretarako, sardinak eta garbantzuak birrinduko ditugu, eta horri, botako dugu, gainerako osagai guztiak. Barakatza, arrautza, martorria, tipulatza, pipermina, danetik bota, ondo nahasi, gero, ogi birrindutik pasa, eta frigitu ingo ditugu, holako bola batzuk, eta hau, zerbitzatuko saltzarekin, eta listo, kalisto. Itxura ona. Dauka komplikazio handirik, Esan dagoa, jogurran krema, izango dela kasta krematxoa baita, 125 eta 125, eta izango da osagai guztian hastea, diela. Jogurra, gazta krematxoa, espeziak, kasota botako izkionak, kurkuma botako diot, hemen dago kurkuma, koiarakada txiki bat. Gero botako diot, arixa dela, pipermin pikante... Nahiko pikantea. Dana, ala! Saltza, bai, holan etxea zerbait eman guztiela janik dute, bakizu lehen emaitza. Kumino pixka bat, koiarakada txiki bat, gero, martorria hemen txikituta daukadala, eta menda. Hau nasi, eta ero jungo naiz, falafelan orea ero egiten, esaten da. Bai. Guk, legatza lehen esan dutzu dugu, ondarrun lebatza, esaten jakara bekin, sardinei be, sardine, edo bermeon eta mundakan, sardine. Nik ez duten entzun da, txikisa danean, deitzen jakola, porrotxa txikerra, eta ondisa danean, porrotxa. Nik porrotxa izenakin ez dut ezautu, sardine. Eta normalien egokitzen hau, olako 11 sentimetro, eta 3-5 urte bitarteko arraina jaten dugu. Baina, batzuk esaten dago bai, 10 urteko gorako aliak bai aurkitza itxustela. Berez, horrek ez dakit, handixabak izango di, imaginatzen dut, honek... Ez pentsa, gizakia bai, nahiz eta adina euki, tamaino batera heltzen dira, animaliak tamainat izango dute, zerbait igual handiak izango dute. Eta gisa da, honek gainera sardinak, heltzen die heldutasunera, edo, heldutasun sexualera behintzat, urte batekin bakarrik. Eta 10 urte bizi badie, ez dakit gehiago hasiko dien, igual, hori gizakixok bezala ez, igual luzez ez, baina zabaleraz bai, ez dakit sardina ibarrik pasako jakien. Ze honek, geixen jaten da bina da, horik katean, elikadura katean, bera hau dauzen harrapakarixak, batez be, fotoplanktona. Eta gero, eurak izaten die geixau, elikagaixa, beste arrain handixauena, izurdiena, izaten die bai, egaztixek eta, hori, eganitzen daue, ikusten daue, tzak! Eta sardina da, tamainu perfektuko euren mokuendako, lehengunean, sardina da aurkitune, sardina handi bat... Horre, 10 urteko, Olakoa zan, begi handi baten barruan. Begi handixa. Begi handi batekin. Begi handixa, txipiroia. Begi handi baten barruan, garbitzen, eta olako arrain txikisak eta askotan aurkitzen dira.
Sardina, gaina, janberria, fresko ikusten zen, enboten zuen gogoa hartu eta sardina ere plantxan egiteko momentu batian. Baina, ostra esanen, hau janbarri digestio egiten harrapatu dute. Bai, imagina hau. Imagina zuk esaten zula, jaten duzula bako sardina bat, esaten zu, gaur badukat hau digestio hona itxeko, zelako banketia, eta ordu erdi da, zuri harrapatzen dut zuen. Hala ba. Katea horrela da. Zingo diogu. Bizitza. Bai. Alegia. Eta... Oso, no? Beren, gixat? Ale. Hau, Peñaki. Hau, mutila, bai. No, motosierra. Ez que, kau, gure etxean motosierra ez dugu. Arrankatzen inoiz, mosten ditugu. Hola, erabiltzen dozu, ez da? Zuaitzak eta... Motoserrakin arrankatu gabe, iten dugu lan hartu, eta motoserrakin ra, eta horrekin... Ikusten otzun nik zuri... Bado, txiste bat horrekin, ez duzu entzun nio zuri txiste hori? Bota! Ez duzu entzun txiste hori? Motoserra, tipo, ajoten naparro bat, motoserra erosita, hau da, hona eta ez da izan, naparro bat edo, eta hau da daukagun motoserra honena, honekin mosten ditu 100 zuaitze orduko mostuko dituzutako. Un zuaitz, eta junda handik 300 eta tartzea, lastra, engainatu indiazu. 80 zuaitz mosten ditu bakarrik orduko. Zer, ez da posible, ez da izer da. A ber, ondo da bil da, ez da hit, ondo da bil. Artu da, hartzen da, besteak da. Eta tipo, eta sarata hori? Hola. Alegia, arrankatzea ondo etortzen da lolako hau. Bueno, hemen, nik uste dut, usaiagatik ja, sardinak gehiago ez da bota. Eta oin ona izango da botatzea, haragi bola batzuetan, ero arrai bola batzuetan, ero erabiltzen ditugun antzeko osaiak. Tipulatxa botako dio kaspontan. Eta, beto hemen, bia baratxuri atal, bat, gaina gordetan eukan, horra botateko, gero botako diola birrinduta. Hemen beste bi, txikituta euskat. Hemen, martorria berri botako dio pixkat. Oso ondo. Bukatzeko lan sardinen inguruan, arrantzatzeko eta ez dakit oitxurari daukotzuen, baina udan eta udaberrixan... Aneta. Bai. Udan eta udaberrixan egoten die kostatetik hurbil, eta gero martxotik azarora joeten die ur sakonetara. Baina holan, errezetia bukatzeko, pipermina, bai. Arrautza eta irina, ez? Irina ikusiko dut, gorputza behar duen, ero ez. Eta? Ez, bazkenean, bagabizen hitz egiten gastronomian inguruan sormena asko dauela eta, baina, bakitzun hon dauen sormena benetakoa da, azken aldixan biralain nolan anekdota baten. Non? Bezero arretan. Eta zuk esango zu, zelan ala auki sormena bezero arreta baten. Bazkenean, jandiak bakitzu gaur egun pila bat iruzkin eta uste ditxula interneten. Jatetxe hau oso ona da, ez dakit, justo herri zentruan dau da eguneko menua 12 eurotara oso goxua. Beste batek, ez dakit, hamburgesi aldu jaten hotza ordu bat inauen itxoin, ez dakit, eta bakitzuzuk, filtrua jarri biozula, baina, iruzkinak eta ondo etorten diela. Ideia bat itxeko. Ez dana holan hitzez hitz jasotzeko, baina bai. Eta bezero batek, idatzi zaren jatetxe baten, holan, irakurriko zu, ze biralain da. Baina, biralain dana da, jatetxean, iruzkin horren erantzuna. Eta batek, esan zotzan. Gozaltzen egon nintzen, eta joan bihar izan nintzen, lekua, erderaz dago, beraz, zuzeneko itzulpena nabiltzen, lekua desastre bat, ez jaten bat begustau, ze sukaldarixa gainera zauen, abesten pila bat, mundua bukatuko basan moruan, oso edukazio gutxi. Orduan, batzuk ingo daue, hori irakurri da, batzuk jarriko die triste, edo batzuk jarriko die, ez dakit, ez? Eta, eurek, esan zotzien, eskerrik asko zure iruzkinagatik, asko balixo dozku, guri bebai hobetzeko, postdata. Sukaldarixai apuntadotzagu kantu klasetara, eta esangotzagu, hain posik ez etortzia lanera. Besarkada bat. Ospindute etortzeko, azarre, eta... Hori da, beria, sukaldo isazaben posik, da, animosa zauen lanera joan zanien, da, besten zan sukaldian, nik jatetxe batera baldin manoio, bastakit. Hori ikusten banaben, zango naben, bitxo? Segiro ona. Segiro polita. Eta beste batzundako, izango da, desastre bat. Hori, danetarako dago. Egia da, gaur egun jatetxetan da, bitu, lengunean, justo, kasualidadea honitzen kasetari batzuekin, egon zira olako goimaiako jatetxe batean jaten, eta, musika oso altu zegoela,
Eta ez zeuka... Hor goi maigo jatetxe horretan? Bai, oso... Eta horrekin geratu ziren pixkat, ez da, ez? Badala, olako toki batera, ordaintzen duzula, ez da, ordaintzen duzun guztia, badala gauza bat, ez, kontutan eukitekoa, ze dana behiratu behar da, hor, manteldegia, ez da bakarri janaria, ordaintzen duzuna. Esperientzia bada. Eta dana, manteldegia, zerbitzua, aire gokitua, dena dala, eta, musika, horre esan, eta zen mauz jan duzue, jan ondo, baina, ez zaite kontuatu musika zegoela oso, eta bai, eta gaina esan, musika bat jarri zutela oso zaukala, ez buru, ez hanka, ez ezer da. Eta horrekin gatu ziren pixkat. Petxu, nik ikusten dut, batzutan jatetxietaratan hoienien, horako pikote bat, eta ikusten dut gainera, deniseketan gainera, igual onduen jartzen jaku batzuk, eta batzutan, igarri itxen jakuta dana, ze barria sartzen jaku. Ze batzuk egoten die, eta igual, 2 ordutan, ez dago itxen berba, edo itxen daue, hori, ez dakit paretai begira, mobilakin ibili, eta nik ez dut, no fluye. Osa, hor da artean, ez dago egon bidana. Orduan, olako kasuetan, jendiak igual, eskertuko dago olako musika polit bat egotea sakonien edo, badaki. Ikusten ditu danean, pasioan jendea ikusten ditu danean. Bikote bat, eta biak kaskoekin. Bai, ala, hori ez da segula ikusi. Baina, nola ez ez. Ez da segula ikusi. Ikusi jendeak, kaskoekin biak. Jo, zure bikotia txarto jausten jatzu ordu. Baina ez dakit, pentsatu nahi du, bajudan amatela, eta gero euren artean elkarrizketa izan aldutela. Baina, benetan, eta desente, azken aldian, ni bakizu, daramadalako kasko hien, mendian, ez dakit, volumena bintzat topera eramaten dute, jendeaz ez dute zerrentzuten. Egun hauetan, umeakin da hor, bideo gorritita pasien, eta ikusten du jendea holako egin. Bueno, denbora juten nahi zaigu, hau frijitu, ikusten duzu, aregi bola batzu moduan, eta hau berdina pixka barrutik ordina badao, hemen danako sinatuta dao. Orduan, hau frijitu, eta gero, saltza horrekin, baratxuria tala horrak ituko duela, jatera. Eta hemen gaude bukatzeko gure sardina falafelakin gazta, jogurt krema, mina. Bai, potentia. Mina. Nik aitortuko zut produtela. Bai, falafela, bai saltza. Eta? Sardina zaporik, holan, ez dut hartu, azkenean pikantia da. Saltza hartu duzulako. Hartu bakarrik falafela gero, saltza gabe saltziak, indarra duka, egia da, potentea da. Baina bera, falafela jaten bozue, bauka ikultu bat. Bauka. Ontsi igartzen dut. Eta zamurra gozua, beste aukera bat, bolak egiteko, eta bi arrastazkena, txorien hemen izango da, zuek ondo pasa.